vamos a leer, como sabéis, venimos de Vergara, en la escuela de escritores, digamos, y ahora vamos a leer un diálogo que tiene que ver con la escritura, ¿vale? Elkarrizketa bat irakurriko dugu idazle anonimoak. Etorri da, na? Zutik ingo. Bai, hori, horrekin. Kaixo, joan dut izena eta onartzen dut, adizioa dut. Ongi etorri, Jon. Esan, Jon, duela zenbat urte edo zenbat denbora hasi zinen honetan? Bueno, denbora dezente da. Zenbat da denbora dezente? Urte batzuk. Zenbat urte? Bat, bi... Gehiago. Gehiago? Ba, igual boskurte. Zurea oso larria da orduan? Ba, nimoen bai. Aurreantik bidali naute hona, kasu larrietan aditua omentzara. Tira, saiatzen naiz. Begira, hemen ikusten dituzun hauek ere zu bezala etorri ziren. Eta ari dira pixkanaka hoitzen. Ez da, Ainara? Bai, niko beto sumatzen dure burua. Harina ez lehenkoan txioli gainitzen. Jakina. Kontatu zure kasua, Joni. Bueno, nire oso kasu kezkara jaztain, nire askontza doktore oso ez duak agertu zen hasieran. Sendazinean nintzela ere pentsatu zuen. Alaxira bai, ikusi egin behartzen duten zenolako abstinentzia sindromea pasatu zuen. Goizan jaiki eta gauean loak harrapatu dute ez nuen beste zertan pentsatzen, obsesio ikaragarrian. Bai, hori, eta horrein begira, hortxe zaude lasai. Ez duzu lehenko beharra sentitzen, ez da? Ez, konturatu naiz bizitza bado dela beste gauza batzuk. Telebista asko ari zaila laguntzen, reality saioek adibidez burua apaltzen didate. Eta pentsatzen dut, zertarako idatzen. Oso ondo, Ainara, asko ari zara aurreratzen. Telebistaren adibidea oso baliagarria da, Jon. Abstinentzia sindrome asko baretzen du. Horretaz, Juanik ere asko daki? Bai, ni hizkuntza prozoituta egon nintzen. Ez nekien euskaraz eta tokiz kanpo sentitzen nintzen askotan. Hasieran euskaraz hitz egitea nuen helburu bakarra, baina gero... Esan lasai, Juanmi, gure hankasartzeak onartzen ikasi behar dugu. Gero idazten hasi nintzen, eta kuadernoa eta boligrafo eskuan egoten nintzen beti. Juanmiren kasua ere ez da erraza izan. Natura eruz gustatzen zitzaion eta horrek inspirazioa pizten zion. Baina orain ikasi dut mendi irratiarekin edo monirarekin joaten, eta asko hobeto doan. Horrela ez ditut txorien kantuak entzuten, eta ez dut idazteko aitzakerik topatzen. Ondo, justu ematen duzu bezalako paziente zintzoekin. Zer duzu, Carmen? Zuk ere hitz egin nahi duzu? Horrela ba? Oso ondo ulertzen zaitu Jon, ezikaratu eta ez pentsa berezia zeranik. Hasieran uste dugu bizitzeko idatzi beharra daukagula, baina hori ez da horrela, ez da leire? Arrazoi duen, Carmen, ni ere horrexo ibiltzen ikuan. Lanean ordenadore aurrean jartzen nintzenean, beti amaitzen ginen, nire dokumentuetan sortuta eta poesien bat edo beste idazten. Pentsa, poesia gainera. Gaixotasunaren aldakirik arriskutsuena. Ez da erraza izaten poeta birgizarteratzea. Baina hementxe dituzu, Miren eta Carmen. Zuk ez etzi, Jon, nik lortuko dut agendari gabe bizitzea. Orain ez dut atake literariorik izaten. Ederki bizi daiteke idatzi gabe. Ederki baino beto, aske eta bakean esango nukenik. Hori da, Gorka, horrela gustatzen zait besteak animatzea. Gorka ona heldu zenean hitza zuen une oro haua. Bertsolaria zen eta ezin zuen hitza baztertu. Baina txoke terapia bat erabili genuen eta begira. Beste bat naiz orain. Lehen, tarte bat noiz topatuko biltzen nintzen. Mendialdera joateko eta gero gustura idazteko, baina orain, geroz eta gustura nago hirian. Paisaia grisak oreka ekarri dit. Ondo, Gorka. Martxa honetan laster emango dizugu alda. Eta zuk zeinaki? Ze, ez aldiozu ezer esan behar, Joni? Bai, jakina. Lasai egoteko, hasieran zaila egingo zaiola. Pentsatzen dugula barruan askatzeko idaztea dela bide bakarra, baina bai zera.
Esan nola gainditu zenuen zuen. Bueno, nik oso errotua nuen idazteko adizioa, asko idazten nuen, denetari gainera, narrazioa, poesia, saiakera. Ara, niri berdina gertatzen zait. Aldizkari batean egiten dut lan eta denetik idazten dut. Eta gero jakina, ezin idatzi gabe egon, pentsa horoskopoak ere idazten ditut. Horoskopoak! Bai, badakit oso langia da eta lotxatu egiten naiz. Bueno, ez galdu itxaropena. Hor ikusten duzun hori itziar da. Ez da erabat sendatu oraindik, baina ari da, ze modu zaude? Hobeto. Itziar gaur arte ekialdeko pabiloian egonda isolatuta. Baina azken 3 egunetan ez du ezer idatzi, eta gaur atera dugu. Kontatu Joni zure esperientzia. Bueno, niri beti gustatu izan zait idazten. Hain aske sentitzen hitzekin jolasten. Itziar. Bueno, markatu, hori lehen zen jakina. Orain ez dut idatzi nahi. Ez dut idazten. Baina batzutan, nahi gabe, eskuakiez egiten dit eta zerbait idazten dut. Bueno, baina 3 egun daramazu ezer idatzi gabe, ezta? Gutxi gora bera. Nola gutxi gora bera? Bueno, atzo... Itziar, ez diaz esango berriz ere, idatzi egin duzula. Eno, nahi baina... Baina zer lehen eguneko inozu? Joe, neska, alferrik da zurekin. Ez nire zelan taldera egokitu. Bueno, bale, lasai zaitezte, Baina zure lagunek arrazoi dute Itziar. Ea, erakutsi eskuak. Erakutsi eskuak. Gara zuri ditu horinik ere. Jo, nik egon idatzi nahi, baina eskua zira horman jolasen eta konturatzerako horrein nintzen azkazalekin karearrean idazten. Da, ze idatzi duzu? Enez gogoratzen. Ni badakit, orain txetorri nahi zandik. Gora poesia ematen dit bizia idatzi du. Nahi gabe izan da. Gezurra, gauero zaindaria erosin nahian ibiltzen zara. Hor haritzen zaio esaten emateko paper mutur bat eta arkatza. Eta ordainetan amodiozko gutuna idatziko diola bere maitearen zara. Txantxetan esaten dio. Ja, hori esaten dute guztiek. Nik hemen maite poesia, ainarak du kulpa guztia. Aizu, nutzi ni bakean nahitu. Nik ez zintuan ez zertara behartu. Ez, eta nork erakutsi zidan poesia iratxarako bidea, nork? Zeu izan altzinen ari gara? Ez, irastortza doktorea badakiztu ajetan zen ibiltzen, Austin Zamora. Bai, ez da gutzen dugu elementu hori. Arriskutsua oso. Eta Carmen da Zamoralekin. Aizue guapa, hobi zautetik zile. Andoni, eramantzazu Itziar isolamentu ziagara. Ez, mesedez, isolamentu ziagara berriro ez. Bueno, ez kaso egin honi Jon, beti egoten da ardi beltzen bat, badakizu? Zu ego lasai. Jartzaitez beste horren ondoan, eta horrek aleitzek ederki azalduko dizkizu ez idaztearen onurak, ezta? Bai, kaixo Jon, nik lagunduko dizut. Gauean ezin egona baduzu, hotxe egin niri aldameneko geran egon naizta. Jo, zu besten aldean seguru hau ematen duzu. Ni beti izan naiz taldeko indartsuena. Enengoen hauek bezain gaixorik. Poesiaren birusa etzen nigana joan du. Nik orduan zurekin egin nahi dut terapia. Erabakiona, zatoz, zure gele bat etxiko dizut. Zaude pixka batean, Jon. Kuriositatez, nork esan zizun hona etortzeko? Bueno, ni ere hemengo hauek bezala Bergarara joaten nintzen. Zer? Bergarako idazten eskolara? Baina utzi dute, benetan. Bueno, gaitzer di orduan. Bueno, venga, orain zoazte guztiok zuen geletara, Eta erne, ez idatzi gabe haitu? Bai, Astortza doktorea.